Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorri gure saiora. Gaur gurekin Kontseiluko Paul Bilbao izango dugu. Horretaz gain, Labeko Imanol Karrera ere izango dugu gurean. Eta bukatzeko, Naizeneko Bea Seberrekin ere hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen beste edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusia, osasunaren salbazioa hurbilago dagoela da. Horretaz gain, 16 eta 24 urte bitarteko 4 nafar gaztetik bat euskalduna dela jakinarazten du. Eta PSN-ek Navarra sumarekin bat egin eta Mendigorrian D eredua ezartzea eragotzi duela azpimarratzen du gaurko Notiziasen azalak. Bestalde, Nafarroak 11 COVID kasu berri erregistratu dituela jasotzen du, 3 zunbilarekin lotuak. Eta gai aldatuz, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak behien ustiategien tamaina mugatzea bertan behera utzi duela ere aipatzen du. Gainera, auzoetako prebentzio taldeentzako laguntzaz ere aritzen da egunkari hau. Eta bukatzeko, Osasuna Magna azken segundoetan kanporatua izan zela nabarmentzen du. Diario de Navarra ikusiko dugu orain. Albiste nagusiak, Osasunak Gasteizen emandako erraldoi pausua nabarmentzen du. Horretaz gain, nazioarteko diru funtsak Espainian, Italian eta Frantzian 12% baino gehiagoko ekonomiaren beherakada iragarri duela azpimarratzen du azal honek. Bestalde, Sarasate pasealekuan terrazak jartzeko baimena eman dutela jakinarazten du. Baita Iruñeko bi tabernek 6 eta 7 erantzukizunagatik ateak itxiko dituztela ere. Selektibitatearen inguruan, graduetarako sarbidea gogortu egiten dela aipatzen du, ikasle gehiago dagoelako. Eta bukatzeko, Dartakan berriaren soinu bandarako Nafarroako soinuak erabiliko direla nabarmentzen du. Gara egunkarira pasako gara orain. Titularra uztailaren 12ko EAJ bere balore kontserbadoreetan babesten dela da. Argazkiaren bidez aldiz, egiari zorrek egia jakiteko eskubidea dugula nabarmendu duela azpimarratzen du gaurko garak. Horretaz gain, ongizate ereduaren inguruko kronika eskaintzen du. Eta Nafarroak araztegietan koronavirusaren presentzia monitorizatzen duela ere jakinarazten du. Gainera, COVID-19ko 18 kasu berri izan direla nabarmentzen du, horietako 3 zunbilako fokuari lotuak. Eta bukatzeko, kulturarako 2,6 milioiko laguntza sorta iragarri dela ere azpimarratzen du egunkari honek. Berriarekin jarraituko dugu. Garbine Bihurrun da azaleko protagonista, eta bere hitzak azpimarratzen dira. Esanez, justizia ez dagoela herritarren interesen aurka joateko, eskubideak bermatzeko azken gotorlekua baita. Horretaz gain, Pekinen agerraldiak esitzen dabiltzala jakinarazten du. Eta gai aldatuz, Jaurlaritzak ere hezkuntza presentziala lehenetsi duela aipatzen du. Bestalde, Jaurlaritzak kulturarako beste laguntza sorta bat iragarri duela jasotzen du azalak. Eta konfinamendu garaiko etxeko animalietaz ere mintzatzen da. Kiroletan, Osasunak mailari eustea eskura duela nabarmentzen du, Mendizorrotzan irabazi ondoren. Eta bukatzeko, Jon Fernandezen hitzetan, pentsiodunek gazteen arazo larri bat azaleratu dutela aipatzen du gaurko berriak. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroako euskal hiztun kopuruak gora egin duela da, baina ez erabilerak. Bestalde, Artzapezpikuak Sanferminetako ekitaldiak mantendu dituela aipatzen du komunikabide honek orrialde nagusian. Eta bukatzeko, udalari prebentzio zerbitzu komunitarioan murrizketarik ez egiteko eskatu diotela nabarmentzen du. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Uharten, Realizarte udako kanpaldia antolatu dute abuztuaren 3tik 7. 9:30 ordu 1:30 2003tik 2007 bitarte jaio diren gazteentzat. Txangoak, eskulanak, antzerkia, batukada, argazkilaritza, tailerrak eta bestelako jarduerekin udako aste dibertigarria pasatzeko.
Eskaera handia balego, beste data batzuetan eskaintzeko aukera baloratuko da. Izen emateak bihar arte egin daitezke, telefono edo helbide elektronikoaren bidez. Bestalde, Uharte Josten programa prestatzen dabiltza ugazte, eraiki eta munduko argiatik, beste kuadrilla batzuen laguntzarekin. Hainbat jarduera diseinatzen ari dira uda honi zukua ateratzeko eta herritarren arteko sareak modu seguruan eguntzen jarraitzeko. Iruñean aldiz, udalak baimena emanen du Sarasate pasealekuan musikarik gabeko terrazak jartzeko gaueko 12 arte. Beti ere, oinezkoei igarotzeko tarte zabala utzita. Terraza zerbitzurik ez zuten San Gregorio, San Nikolas, Linda Txikia eta Komedia Eskaleetako ostalaritza establezimenduek eskatzen ahalko dute instalatzeko baimena. Irekiera ordutegia 9:00 11:00 izanen da astelehenetik ostegunera eta igandeetan. Eta 9:00 gaueko 12:00 ostiral, larunbat eta festa bezperetan. COVID-19ak eragindako osasun krisialdia kontuan harturik abiatu da ekimena. Izan ere, krisiak honako neurri hauek hartzea eragin du. Zirkulazio aldaketak eragitea Sarasate pasealekuan. Oinezkoei gune zabalagoa eskainita segurtasun tartea gordetze aldera. Terrazak jartzeko espazio handiagoak baimentzea eta horiengatik ordaindu beharreko tasak kentzea. Krisiak ostalaritzaren ekonomian eragin duen inpaktu negatiboa arintze aldera. Horrek aukera emanen du Sarasate pasealekuan sortutako leku librea aprobetxatzeko. Gehienez, 12 terrazetarako tokiak baimendu daitezke. Eskaerak aurkezteko epea bihar eguerdiko ordubitan amaituko da. 12 eskaera baino gehiago aurkeztuz gero, zozketa bat eginen da 29an. Uztailaren batean zabaldu daitezke irailaren 30 arte eta jartzeko mugaeguna uztailaren 12 izanen da. Deialdiaren oinarrien arabera, baldintzen edozein urraketak berekin ekarriko du baimena berehala baliogabetzea. Terraza bakoitzean gehienez 10 mahai eta 40 aulki jarriko dira itzalkinekin eta perimetroko esiekin. Bukatzeko eta Iruñean ere, Kale Nagusiko, Txapitelako eta Gaztelu plazako 50 balkoi Foto Espainiaren erakusketaren areto bilakatu dira, konfinamenduko irudiekin. Iruñeak aire zabaleko erakusketa areto berria izanen du aurtengo udan. Bertan, Foto Espainiak sustatutako Fe desde mi balkon erakusketako irudiak ikusten ahalko dira. Nazio mailako deialdi honetarako, Iruñaren kasuan, egile ezberdinen 30 obra hautatu dira. 578 irudi jaso ziren Nafarroatik eta 281 Iruñetik. Maria García Barberena Kultura eta Berdintasuneko zinegotzi ordezkariak erakusketa aurkezteko prentsaurrekoan azaldu duenez. Guztira, deialdian 63.000 argazki baino gehiago jaso ziren. Eta horietatik 2.450 jarriko dira erakusgai 49 hiri ezberdinetan, bere 23. edizioan estatu osora iritsi nahi izan duen Foto Espainiaren ekimen batean. Erakusketa, ia 2 hilabeteko konfinamenduari buruzko herritarren kontakizun bat da. Argazkiak balkoi eta leihoetatik egin baitziren, martxoaren 30-tik maiatzaren 17 bitarte, eta orain leku horiek izanen dira baita ere erakusketaren horma. Herritarrei egindako omenaldi gisa planteatu zen, egun horietan egindako ahalegina eta hartutako konpromisoa eskertzeko. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, eguerditik aurrera ekaitz giroa nagusituko da. Goiza lasaiagoa izango da, ostarteekin, baina mendebaldean zaparrada txikiren bat bota dezake lehen orduetan. Eguerditik aurrera ekaitzak iritsiko dira. Zaparradak edonon bota ditzake eta baliteke zenbait tokitan zaparrada handiak botatzea, baita txingorrarekin ere. Hego ekialdeko haizea ibiliko da hegoaldean, baina ahulduz joango da, eta pixkanaka ipar haizea sartuko da. Era horretan, tenperatura maksimoak apur bat jaitsiko dira. Kostaldean, mendebaldeko edota ipar mendebaldeko haizea ibiliko da egun osoan. Nafarroa hegoaldean berriz, tenperatura maksimoak 35 gradu ingurukoak izango dira. Bihar, ostiralean, giroak freskatzera egingo du. Temperaturaren jaitsiera txikia izango da Nafarroa hegoaldean, baina Kantauri isurialdean maksimoak 20-22 gradu artean ibiliko dira. Hodei dezente izango dira, batez ere ipar isurialdean, eta bertan euria egin dezake.
Hegoaldean giroa argiagoa izango da, baina arratsaldean ekaitzak jo dezake, bereziki ekialdean. Iparraldeko haizea nagusituko da edonon. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1852ko ekainaren 25ean Antoni Gaudi arkitekto kataluniarra jaio zen. Gainera, gaurko egunez ere 1903an George Orwell idazle britainiarra jaio zen. Horretaz gain, 1947ko ekainaren 25ean Ana Franken egunkaria argitaratua izan zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez duela 11 urte 2009an Michael Jackson abeslari estatubatuarra hil zen. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, egunon, Paul, zer moduz? Ongi, gaur begira, aurrekoan etxetik eta aurre bulegotik. Hasi naiz pixkanaka ja ez normaltasunez, eskertzen da bulegora etortzea, bana eskuragarriago daukagu, eta astarto agerraldi bat egin genuen, eta orduan, probestu dut pare bat egunez bulegotik pasatzeko, orduan beste kontestu batean. Orduan ja normalitatean ez, eta lanarekin jarraituz. Lanarekin egia esan, lanarekin jarraitu dugu itxialdian. Nik uste dute balio izan duela lanean ere, etorkizunari begira ere gauza batzutan behatzeko. Baina egia da eskertzen dela, egia da plantilla osoa ez dagoela, ari gaelako txandaka, azkenean segurtasun neurria guztiontzat berria dira, orduan egia da, hiru pertsona ole bulegoan, atzo bestela, eta, gutxienez, zuzeneko harreman hori egiteko ere eskertzen da, teknologia hori oso ongi daude, baina nekatzen dute. Eta orain duela gutxi komunikatu bat ez, atera duzue, Auzitegi Gorenaren epaiaren balorazio bat eginez ez, lasarte horian eman zen kasuaren inguruan. Kasua ezagutzen ez duenarentzat, laburbildu dezakezu pixka bat zer izan den gertatu dena? Oso errez laburbiltzen da duela urte batzuk, Lasarteko udalak diru laguntza batzuk, laguntza deialdi bat argitaratu zuen, 16 urteetarako gaztetxoentzat, eta orduan bertan jasotzen zen jardura horiek euskaraz izan beharko zirela, derrigorrez. Hori izan, gero hitz egingo du horren irakurketa, baina Saldoako ikusleek logika guztiz hartuko dutela erabaki hori. Kontua da, estatuak EAen duen ordezkaria errekurritu zuela, eta EAeko auzitegiak ez ziola arrazoirik eman. EAeko auzitegiak esan zuen, udalak logika baten barruan jardun duela ezaugarri horiek kontuan hartuta 16 urtetik berako gaztetxoentzat direla eta bar. Estatuko abokatua ez zen konforme geratu epaiarekin, eta orduan jo zuen hurrengo organora. Eta EAeko justizia auzitegiaren hurrengo organoa Auzitegi Gorena da. Orduan Auzitegi Gorenak orain esan du ezetz. Hainbat arrazoi eman du, hainbat aitzakia eman du, esateko
dagoela eta bai baina ez, azkenean norbait zehozera ausartago egiten badu, estatuak hasi zuen, alegia, estatuak duen ordezkaria izan zen, hau guztia mugitzen hasi zena, orduan hori bat eta gero bi, gero eta gehiago hartzen gara, gure unetan gaztetxoen dan, zer eragina duen eremu ez formalak, ez da, izialdiak eta hartzen gara, Jose Funtzio betetzen duen normalizazio prozesuan ere gehiago ingurune ardaldunetan, non bestela honek ez dakat aukerarik euskaraz jolasteko, euskaraz harremanteko, eta justo horren bueltan erabaki interesgarri bat hartzen denean, horren kontra egiten du, ez? Normalean ohikoa izan da, askotan ikusi dugu hezkuntzaren inguruan, Katalunian adibidez, zenbat epai izan den azkenean, hizkuntza gutxitu baten normalizazio prozesuan estrategikoak diren ardatz horietan bortizkiago kolpatzen du estatuak. Denaren, diru laguntza hauek 2017an ez, hasi ziren, eta 3 urte hauetan prozesu hau sortatu da. Horre ja zaila da ber nola kudeatu daiteke aleria horrek atzera intrusioi nola ez. Egia da bide badago beste epai bat, EAeko auzitegiarena, orduan zu ezin zara egon une oro elegitea jarri zuenean epaileak ez zuen badazpadako neurri bezala hartu deialdia izostea, egin zitekeen, egin zezakeen. Zatea, hau garbitu arte, izostu erretzen egin, orduan orain, badago euskara ezaera bat, pasadutako urak ez dut mugitzen, kasu honetan ezin, orain arte egon diren deialdien auka, horregatik, epaileak bere momentuan, edo estatuko abokatuak ez zuelako badazpadako neurri bezala eskatu izos zitezela. Kontua da horrena begira. Gainera, gure irakurketa bat hori, baina gero ja gaian sartuta, lotxagarria da epaia. Berak esaten du, epaian esaten du, gerta daitekeela diskriminazioa egotea, agian ume batzuek ez dutelako euskara ezagutzen. Baina hori trampa egitea da. Lasarten, legez, 16 urte bitarteko ume guztiek eskolaratuak izan behar dute. Alegia, derrigorrezkoa da hezkuntza 16 urte arte. Lasarten euskara ofiziala da. Horrek ez nahi du teorian, ikasleek bi hizkuntza ofizialetan hizkuntza gaitasun egokiak izan behar dituzte. Orduan, berak esaten duena, eta hori da epaile batek boto partikularra erazimarratzen duena, teorian, edo praktika bezala, teorian, Lasarten, 16tik berako ume guztiek euskararen nozioa dituzte. Eta hori ez bada, orduan zabal dezatela hezkuntzaren meloia. Eta guztia zergatik 16 urteko gaztetxoek ez dakaten euskara maila egokia. Baina hori beste meloi bat da. Alegia, hau azkenean iruzur juridiko da. Zeberak esaten badu, egon daitekela euskara ezagutzen ez duten umeak orduan hezkuntza sistema iruzurra da. Orduan argudio hori oso larria da. Eta gero beste, gainera, ikuspegi pedagogikotik ere egiten du epaiak. Ez, halakoetan ume erdaldunak badaude, hizkuntza desberdinak erabiltzeko, parkatu zuek epaileak zaren, ez pedagogoa. Zuek esango diguzue, gurea bezalako hizkuntza baten ikaskuntza prozesu konplexuan, ea egokia den hizkuntza hori ezagutzen ez duten herritarrak ezagutzea. Zanetezen errealistak. Zuk ingelesek hasi nahi baduzu, txegoan gozara, ingleserik ez dakiten umeekin. Eta esan dakoa, guretzat ez da bazten zaila izunean horregatik. Eta horregun, ume guztie dutelako, EAen, Lasarten, euskararen nozioak, orduan horrek lagunduko die hobetzen. Eta gero ja bestea da, titularitatea jaraberazten du udalak ez duela eskumenik hori egiteko hor, EAen onartu zen udal legea,
lege horretan udalei eskumenak ematez hizkuntza politiketan neurriak jartzeko, hori izan genezake kontu teknikoagoa dela. Politikoa oso argia da, eta erabiltzen dituen argudioak lotsagabeak. Badago hori izan dakoa, horre zer da, epaileen artean, egia da honek irabazi zuela, baina bi epaileek bere boto partikularra agertu zuten, alegia desadostasuna agertu zuten, azkenean, 6 epaile ziren, bi desadostasuna agertu zuten, esaten zuten, ez, hemen legerik ez dela urratzen, azkenean hizkuntza gutxituen aldeko sustapen neurri bat bezala hartzen dela, eta gainera ez dela inor diskriminatzen teorian 16 urte bitarteko gazteek badakatelako euskararen nozioen. Eta guztionek zein tokitan uzten du orain egoera, esan nahi dut? Lasarten antolatzen diren jarduera? Berez, oain laguntzak, eta ez Lasarten, hau ea osora egotzen da, laguntza deialdiak egiten direnean, ara nola egiten den euskara lehenesteko. Azkenean, honek jartzen duen marra da bi hizkuntza diela ofizialak eta bat lehenestea konstituzioaren kontrakoa dela. Hori bere garaian Kataluniako afera batekin, Auzitegi Gorenak ere hori esan zuen, orduan, hau ez dut bakarrik Lasarteren betaurrekoetatik begiratu behar. Honek eragin izan dezake hainbat deialditan eta ohartu gara gainera batzuk adibidea deialdi guztiak lupaz aztertzen ez benetan, eta gainera hori da ez benetan garrantzia ematen dut, ez, euskararekin lotuta dagoen edozer gauza biztetik kendu nahi dutelako. Eta txarrena da, kasu honetan, justizia delako hori, beraien mesedetan dagoela. Eta egoera honen aurrean zer egin daiteke edo nola salatu daiteke hau? Egoera honen aurrean, nik uste dut baina aztertu behar dugula ondo epaia, aztertu dugu, baina eman behar dugu pare bat buelta, eta nik uste dut zehaztu behar dugula, guztion artean, instituzioak eragileak zein den urratsa. Badakigu oztopoak izango ditugula, baina horrek ez gaituko kindu behar. Alegia, Gorenak hori esan du, orduan ezin da zer egin, kontu. Herri honek erakutsi duela gaitasun nahikoa, legea kontra egonda ere, gauzak egiteko. Nafarroan normali nagusi. Legeak ez zuen adibidez euskarazko hezkuntza garai batean, edo euskaldunean, eta gozela sortu ziren. Alegia, egia da legea aldeko duzunean errezagoa dela lan egitea, legea kontra kasunean zailagoa dela lan egitea, baina horrek ez esan nahi ezin lan egin daiteken. Horregatik iruditzen zaigu orain hau aztertu, honen ondorioak, horiek aurreikusi, baina nire ustez, ara bestela edo ez dakit nola jarraitu beharko da lortzen eskolaz kanpoko jarduera guztiak euskaraz izan daitezena. Usuko dugu nola, baina eta hor, kontxeren aldetik Lasarte Alkateari bidali dugu hizkuntza, gure babesa, bera jarraituko bat duela, gure babesa izango duela, beharrezkoa da mobilizatzeko, baina mobilizatzea bai, gizodizatzeko arazo bat dagoela, baina hemen garrantzitsuena da nola jokatu zen hemendik aurrera. Ja berez, Gorenak hau esan duelako jazta, edo espatuko dugu beste moduren bat. Eta nire ustez, hori da gakoa. Eta alternatiba edo beste modu horiek, nork pentsatu behar ditu edo noren gandik atera behar dira? Nik uste danok elkarrekin, suposatzen dute, udalak ez duela nahi izango legea urratu. Baina, legea urratu, askotan judiziak dute legeak txik behar direla. Eta legea luzatu daitezkela. Nik uste dut kontu dela asmatzea, eta agian hori ere rekurrituko dute, rekurritu dezakela. Baina ez diegu errezkarriko, Gorenak hori izan duelako ja ez dugu ez, nik uste dut kontu dela formulak aurkitzea, alik eta berme juridiko jaten formulak, baina aztertu behar dela. Orduan orain horretan jarriko zarete lanean, suposatzen dut? Guri badagokigula, instituzio badagokigula, baina esan dago hau ez da bakarrik nik uste dut azterketa
gobernuari tokatu zaio, orduan, baina, esan bezala, epaia hau, gero, baliatzen badute beste hainbat gauza bat, edo gerta daiteke, oain beste udalek, eta, bueno, gorenak hori izan zuen, ez dut ez du egingo. Gure ustez, hori egin baino lehenago, instituzioek ere, inbarko luketela bilera bat, aztertu, daun artean begiratu, zein dain bidea, udal guzti eman irizpideak, egin horrela, bueno, nik uste dut, orain, hau guztia ordenatzeko momentua dela. Eta orduan udal guztiek ez modu berean funtzionatzea da. Euskararen alde lan egiten duten udal guztiek, izatea gutxienez irizpide batzuk euskarazko aisialdia bermatu ahal izateko. Orduan, azken finean elkarlana ez, da gakoa arazoaren aurrean. Nik uste dut elkarlana dela, beti esan dugu, politikariek eta instituzio politiko egin behar dute, bai ordu laguntza behar dute, bai politika horien definitzeko, bai politika horien aurrean sor daitezken arraldiak edo estopu hori ere guk hor laguntzeko eta gure ejertzito guztia zentzionean, gure kapital guztia horre behartzeko. Halako erazoi elkarrekin eraztu behar diegu. Ze azken finean ez, herritar guztiei eragiten diete nolabait, adibidez Lasarteko kasuan, suposatzen dut nabarituko dutela, ez? Edo? Nabarituko da, gero igual, praktikan ez, azkenean urrengo deialdi egiten dutenean, aurkezten diren guztiek konpromiso hartu dutelako. Egia da, gero agian urren duten esan nabariten. Agian, aurkezten dena izango da, beti aurkeztu dena, bera jarraituko du berdin jokatzen, hori ere gerta liteke. Baina, karo, ez da kasu bermatuta euskara izango denik. Orduan kontu da, aurkitzea duak berme hori izateko. Agian egia da, ez da barituko. Lehiaketa hori egiten denean, aurkezten direnek konpromiso hori izatea euskararekiko, naiz eta bete behar hori egon ezarren beraiek horrela jardun, ados. Baina horrela ez da, aurten bai baina horren urtean ez, Lasarten bai baina handoain ez, horregatik. Ez da bakarrik, nik ulertzen dut, bakoitza bere testuinguruari erantzun nahi diola, baina horregatik iruditzen duenek behar duela erabaki orokorrago bat. Ez dakit zerbait gehiago aipatu nahiko zenukeen, kasu honen inguruan? Ez, guzut horre dira, Juan. Horre dira, berriz ere esku hartzen da bakagula, ez dela egia hemen eskumen oso dagoela hezkuntza politikan, ez Nafarroko gobernuak, ez Eusko Jaurlaritzak, azkenean erabaki gauzak hartzen direnean, jarraian erakutsi nahi digute zein eguen azkenetan. Mila esker, Paul, kontatzeagatik zer pasa den eta nola doan kontua, eta pendienten egongo gara, ea nola doazen gauzak. Ederki, nahi duzuen erarte. Ongi izan, mila esker. Aio. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain hemen gurekin Imanol Karrera dugu, bera Nafarroako LAB sindikatuko bozenamailea da. Kaixo Imanol. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo, gehiago egoitzatik ateratzen, eta jendearekin kontaktuak egiten, beti segurtasun horrekin, baina, hobeto. Eta orain duela gutxi, enplegu proposamen integral bat, aurkeztu zenuten, edo proposatu zenieten Nafar gobernuari eta
enpresen nola ditzen da, elkarteari zen... Bai, zen elkarteari, bai. Bai, horrela egin genuen guk askotan esan dugu, ez, eta datuak hor daude, Nafarroan krisia hasi zenetik 7.000 lanpostu suntsitu dira, eta guk ikusten genuen oso garrantzitsua zela enplegua erdigunean jartzeko eta horri begirako proposamen zehatzak egitea. Gainera, guk ikusi duguna orain arte da, gainontzeko sindikatuetatik egin diren proposamenak oso esnaikoak izan dira. Bideratu dira bakarrik erteak osagarritzeko eta guk ikusten duguna da hori egin behar dela, hori beharrezkoa dela, baina horrekin batera ere enplegua bermatu behar dela. Neurri zehatzak hartu behar dira enplegua bermatzeko eta bueno, labetik hori da egin dugun ekarpena gobernuari eta zen patronalari gure proposamena mahaiaren gainean jarriz. Eta zeintzuk dira proposamen honen puntu nagusiak? Bai, guk ikusten duguna da krisi hau aprobetxatuko dela prekarietatea areagotzeko. Orduan guk esaten duguna da greba orokorrean ja esaten genuna. 1.500 euroko gutxieneko soldata esarri behar dela Nafarroan, 35 orduko lanaldia egin behar dela, esarri behar dela Nafarroan lana banatzeko eta genero arrakalarekin ere amaitu behar dela. Horiek dira egiten ditugun proposamenak prekarietateari aurre egiteko eta horrekin batera egiten duguna da erteak osagarritzea. Eta guk esaten duguna gutxienez 180 jaso behar dela, bermatu behar dela eta gutxieneko soldata bat egon behar dela ere 1.200 eurotan. Baina horrekin batera konpromiso bat eskatzen diegu enpresei. Eta da, diru laguntzak jasotzen baldin badituzte, enplegua bermatu behar dutela. Eta kaleratzeak enpresa horietan ezinezkoak izango direla. Eta hau oso garrantzitsua da. Ze adibidez, CNUGT eta Comisiones Obrerasen artean sinatu duten akordioa, gobernuaren babesarekin hori ez dago sartuta. Eta hori ezinbestekoa da, ezinezkoa da zu jasotza diru publiko bat eta horren truke inolako konpromisorik ez hartzea. Eta gero ja azken neurrian da kontziliaziorako neurriak. Guk ikusten duguna da momentu honetan eskolak itxitak daudela, langilok ezintasun bat dugula ditugun zaintza lanak aurrera eramateko eta eskatzen duguna da hori baimenak egotea kontziliaziorako, baina horren truke ez galtzea gure soldataren zati handia eta bermatzea 180 kasu horietan. Guk ikusten dugu hau oso integrala dela, honen inguruan hitz egin behar dugula, baina aldiz gobernuaren aldetik, patronala eta UGT eta Comisiones Obrerasen aldetik ikusten duguna da ez dagoela inolako borondaterik benetan horretan sakontzeko. Eta aurkeztu zuen proposamen honetan, neurri hauetaz gain, azaltzen duzu ere nolabait nola egin behar diren edo nola burutu behar diren hauek? Bai, guk esaten duguna da, alde batetik ez, enpresen aldetik zer hartu behar den, eta hau da, patronalak ze neurriak hartu behar dituen, baina horrekin batera ere gobernuari esaten diogu ze nolako finantziazioa jarri behar duen, ez? Guk egiten ditugun proposamen horiek nola garatu behar diren modu zehatze batean, esaten duguna, ez? Ziurtatzeko ematen dela bermeekin eta kontrolekin. Patronalak zer eskatzen du? Diru publikoa izatea, segun gara beraiekin 2 hilabete bilduta. Eta esan diego, osagarritu behar dituzue soldatak erten eragina murrizteko. Eta beraiek esan dute horretarako ez dela prest, baina aldiz pasaden astean sinatu zuten akordio bat gobernuarekin. Zergatik, gobernuak jartzen duelako diru publikoa. Diru publikoa jartzen da esku pribatuetan. Eta guk esaten dugu, hori egiten baldin bada, berme eta kontrol batzuekin egin behar da. Eta guk prozedura horretan zehazten dugu. Esaten dugu, gobernuak jarriko du enpresa batzuen esku diru laguntza batzuk, baina horren truke enpresak sinatu behar du, enpresa horietan kaleratzeak ez direla emango eta ziurtatuko direla kontziliaziorako neurriak. Hori ez bada betetzen, enpresak diru publiko hori itzuli behar dio gobernuari. Hori da pixka bat zehaztu duguna oso ondo, eta gaude momentu honetan lan egiten nik esaten dut esparru instituzionaletan, baina ere kalean eta lantokietan hori lortzeko. Orduan berez, laguntza horiek ematea ongi ez, baina baldintza batzuekin. Bai, hori da, guk esaten duguna da, hau ezin dela izan barra libre bat, eta hori da patronalak esaten duena. Patronala ez dago pres bere ardura asumitzeko, ez dago pres dirurik jasotzeko, eta guk ikusten duguna da krisi honetan hori onartezina dela.
eta bakoitzak bere ardura asumitu behar du. 2008ko krisiaren faktura langileok ordaindu genuen. Orain esaten duguna da patronalak ordaindu behar duela, ez? Eta horretarako hori neurriak hartu behar dira. Gero ere akordio horretan zehazten dena da kontrataziorako diru laguntzak, eta guk esaten duguna da hori Europatik ere zalantzan jartzen duela, ez? Jartzen dela. Zergatik, enpresa batek beharra baldin badu kontratazioak egiteko egingo ditu. Ez da izango zure diru laguntzen truke, ez? Orduan, horri muga batzuk jarri behar ditugu eta gu prest gaude horren inguruan hitz egiteko, baina beti ere esan dudana, diru publikoaren gainean kontrol oso zuzena egiten eta bermatzen nahi duguna. Eta momentu honetan da ziurtatzea kalitatea enpleguan eta enplegua ez dela suntzitzen. Ze ikusiko dugu, orain krisi honekin izan dugu 60.000 ERTE eta ikusi behar da ERTE horietatik zenbat izango diren ereak, hau da, zeintzuk enplegua suntzituko dituzten, ez? Orduan, horrek kezkatzen gaitu eta horri begira gaude. Eta adibidez, honekin erlazionatuta, ERTEak luzatzearena uste duzu soluzio bat izan daitekena? Bada konponbide bat momentu honetan, baina ez dio etorkizunari begiratzen. Eta hori da gurik eskatzen gaituena. Osa, gaude epe motxari begira. Eta esaten duguna da, osagarritu behar dira ERTEak eta luzatu behar dira. Gu printzipioz momentu honetan erabaki horien aurka ez gaude, baina guk esaten dugu, guk ERTEak ez ditugu sinatzen. ERTEak oso ondo justifikatuak egon behar dira, epe oso motz bati begira egon behar dira, eta ematen baldin badira, osagarritu behar dira soldatak, enplegua bermatu behar da etorkizunari begira eta kontziliazio neurriak. Eta hori ez da eman krisi honetan. Orduan, gu horrekin oso kritikoa gaude eta enpresetan ez gara sinatzen ari, ez? Gure ikuspuntu horretatik. Horregatik esaten duguna da, proposamen integralak behar direla momentu honetan. Eta jakin behar duguna da, nola helduko diogun epe ertain eta luzeari. Ea bermatuko ditugun hemen Nafarroan kalitatezko enpleguak eta horrekin batera ere ea langabeziari muga jartzen dizkiogun, ez? Orduan, gu tesi horretan gaude eta oso eszeptikoak gara Madrilen garatzen ari den elkarrizketa sozialarekin eta ondorioz hemen ere garatzen ari denarekin. Hori, epe ertaineko eta epe luzeko neurriek ere agian normala da, ez? Denbora gehiago behar izatea planifikatzeko eta aurrera eramateko? Bueno, guk esaten duguna da, normalean behar dute hausnarketa sakonago bat, hori egia da. Baina gu ja badugu esperientzia bat. Badakigu zer gertatu zen 2008an, eta ezin ditugu errepikatu kontu berdinak. Guk ikusten duguna da, hori patronalak eskatzen duena, da dituen beharrak momentu honetan bere etekinak mantentzeko, eta guk ikusten dugu hori horrela ezin dugula onartu. Egin genuna behin eta ikusi genuen zein zen faktura, langileok badakigu zer esan nahi du krisi bat, eta normalean dira murrizketak eta langabezia, eta horretarako ez gaude preso. Orduan, momentu honetan, herrialde honetan Nafarroan, egon behar gara horren inguruko azterketak eta hausnarketak egiten, eta akordioak bilatzen. Eta aldiz ikusten duguna da, parametro horietan ez gaudela, eta horrek eskatzen gaitu, ez? Egia da, badaude kontu batzuk urgenteak direnak, baina garrantzitsuak direnak ere mailaren gainean jarri behar dira. Ez badugu hori egiten, ondorio latzak izango ditugu, eta labetik behintzat ez gaude prese hori onartzeko. Baina adibidez, enpresak etekinik ez badu, modu berean, ez, langileek ere murrizketak eta langabezia jasan beharko dituzte. Hori esaten duguna, baina enpresa batek bere etekinak ziurtatu behar ditu jarduera ekonomikoarekin. Bere jarduera ekonomikoarekin. Eta ez diru laguntzen bidez, edo ez langileen prekarizazioaren bidez. Eta hori da egin dena orain arte. 2008ko krisiak zer esaten du? Sistemak ez du oso ondo funtzionatzen. Orain arte, espekulazio neoliberala sortu duena da krisi hori, ez? Eta 2008tik ona bizi izan duguna izan da prekarizazio prozesu bat. Patronalak, kapitalak esan du, egin zuen hausnarketa bat, eta esan zuen nire etekinak, nire privilegioak, nire interesak mantentzeko langileen lan baldintzak prekarizatu behar ditut.
pobrezia ezarri zen, krisi horretan. Eta guk esaten duguna da, rezeta berdina aplikatzen baldin badugu, oraindik ere langile pobreak ditugunean, eta 2008ko krisiaren ondorio bat izan zen, langileak zeudela soldatapean, baina hala eta guztiz ere pobreak ziren. Osa, soldata ezen duina, ezen 800 eurotara iristen. Orduan, hori da azterketa. Egoera hau izan da berriro egingo dugu berdina, langileok ez gaudela pres, ezin dugula jaso hori, ez? Horregatik esaten dut, funtzionamendua enpresen etorkizuna bermatu behar da, baina beti ere langileen lanbaldintzak hobetuz eta kalitatezko neurriak ezarriz. Nik ikusten dut hori egiten baldin bada enpresen etorkizuna bermatzen dela. Baina esaten baldin badigute etekinak bakarrik bermatzen direla prekarietatearekin eta pobreziarekin, horrek frogatuko luke guk esaten duguna sistema honen porrota, ez? Orduan, ze beste moduz lortu daitezke etekin horiek enpresen aldetik? Bai, guk esaten duguna, hemen krisi honetan eta inkluso koronavirusaren eraginpean egon garenean, pandemiaren ondorio larriak paretu ditugunean, enpresa handiek beraien etekinak banatu dituzte. Beraien artean etekinak izan dituzte. IBEX 35 dauden enpresa horiek dividendoak banatu dituzte. Hau da, etekinak oraindik daude. Amancio Ortega etekinak ditu momentu honetan. Beste enpresa batzuk, Volkswagen etekinak ditu. Orduan, zer egin behar ditu? Lan osasuna bermatu enpresetan, soldatak bermatu eta ERTEak egiten baldin badira, ziurtatu langileen soldatak berdin-berdin. Ze horretarako dirua dute. Ez dute izanen orain arte izan dutena? Bueno, hori izan daitek. Baina eske lotxagarria da. Oraindik ere milaka eta milaka milioi banatzen dira beraien artean. Guk esaten duguna da, hemen ez dago auzi bat dena kolokan dago. Kontrakoa da, ondasuna banatu behar dugula. Enpresek fiskalitatearen bidez bere ekarpena egin behar dute guztion bizitzak erdigunean jartzeko. Hori da guk esaten duguna. Ze ondasuna badago, dirua badago, baina gutxi batzuen esku. Eta hor daude datuak, ez? Hemen dagoen ondasuna 110% batzen dute, bueno, batzen dutena da 180% duena, ez? Orduan, hori islatzen duena da sistema honen porrota. Guk esaten duguna hori goitik berara aldatu behar dela eta guztien bizitzak erdigunean jarri behar direla. Hori egiten baldin bada noski, enpresarien eta kapitalaren interesa horietan ondorioak izango ditu eta eragina izango du, baina guk ikusten duguna da urratsak eman behar direla justizia sozialaren alde eta ez mantentzeko orain arte ezagutu duguna. Eta hori da pixka bat egin nahi dena. Baliatu nahi da krisi hau beraien interesak apuntalatzeko guk koste horiek asumituta eta guk ikusten dugu horrela ez dela funtzionatzen. Hau da, nik esaten dudana da, egungo sistema kapitalista zalantzan jartzea. Eta guk beti esan dugu, gu beste sistema batera joan nahi dugu, eta hori hain zuzen ere eskatu diogu Txibiteri. Trantsizio bat martxan jartzean ben Nafarroan, bestelako eredu ekonomiko eta sozial batera pasatzeko. Orduan berez posible da, ez? Enpresek etekinak izaten jarraitzea eta langileen ongizatea eta enplegua mantentzea. Ez dira inkompatibleak. Nik uste bateragarriak direla eta hor esaten dudana, kontua da ondasuna banatu behar dela, baina hala eta guztiz ere nik esango nuke beste eredu batera joan behar garela eta ondasuna, dagoen ondasun guztia banatu behar dugula guztion artean denok bizi baldintza berdinak izateko. Hemen ez da normala batek izatea bi etxe eta aldiz beste batek ez izatea ez da etxe bat ere. Horrek erakusten duena da sistemaren porrota eta nik esaten duena da, edo guk esaten duguna da, denok baldintza berdinak izan behar ditugula, baldintza duinak. Eta aldiz beste batzuek esaten dute, horrelako mundu bat ez dutela nahi. Beraiek nahi dutena da, beraiek orain arte dituzten privilegioak mantentzea eta besteak ez. Eta hori ikusi dugu eskoletan krisi honekin, ez? Ume berdinak ez daude mai berdinan, batzuek ez dute ordenagailurik.
Eta guk esaten duguna da, hezkuntzaren ikuspuntutik denok baldintza berdinak izan behar ditugu. Gure ume guztiak, gure gazte guztiak baldintza berdinak izan behar dituztela etorkizunari begiratzeko. Eta egungo sistema kapitalistak ez du hori bermatzen. Ezberdintasunetan oinarritzen delako. Batzuk ondo bizitzeko, beste batzuk gaizki bizi behar direlako. Eta hori da momentu honetan auzitan dagoena. Guk auzitan jartzen duguna eta aprobetxatu nahi duguna esaten dugu badugula aukera hori gainditzeko. Orduan, nik esango nuke gehiago, egungo sisteman bermatu daiteke enplegua, kalitatezko enplegua, baina nik esango nuke hori ez dela inkluso nahikoa, eta beste eredu batera joan behar garela, denok bizi baldintzak berdinak izateko eta duinak izateko. Eta egin duzuen enplegu proposamen honen arira, jaso duzue erantzunen bat? Zen patronalarekin bilduko gara datorren astean, nik uste dute oso berri ona da, gu beraiekin biltzea eta gure proposamen inguruan aritzea. Guk askotan esaten dugu, prest gaudela edo norekin hitz egiteko langileon lan baldintzak hobetzeko. Hori da, hain zuzen ere, langileek eskatzen digutena eta gu horretarako prest gaude, baina argi izanik beti zeintzuk diren gure helburuak eta zeintzuk diren oinarrizko neurriak, eta horrekin goaz joango gara patronalarekin hitz egitera, esango diegu beraien proposamenak erabat ez nahikoak direla eta bere ardura asumitu behar dutela, ikusiko dugu zer erantzungo duten, eta momentuz gobernuaren erantzunaren zain gaude, baina gure asmoa da beraiekin ere biltzea, ze guk egiten dugun proposamen horretan beraiek ere neurri batzuk hartu behar dituzte, konpromiso batzuk hartu behar dituzte, eta horretarako gobernuaren borondatea ere ezinbestekoa izango da. Eta zuek ere prest egongo zarete, entzuteko agian haien proposamenak, aldaketaren bat proposatzen badute? Bai, gu beti hori esan dugu, gu beti prest gaude, eta guk lantokietan egunero ibiltzen gara negoziazio kolektiboan, akordioak lortzen, eta horretarako zuk zure neurriak jartzen dituzu mahaiaren gainean, baina besteak ere beraienak, eta azkenean akordio batera iritsi behar zara. Gu labetik beti izan dugu borondate hori, ni gogoratzen dut Huerta de Peraltako komiteko presidenteak esaten zuena, mano de hierro, puño de hierro y mano negociadora. Nik uste dut hori dela laben filosofia. Egon behar gara tinko kalean gure eskubideak ondo defendatzeko, baina gero izan behar dugu gaitasun bat akordioetara iristeko. Baina bitxia da, adibidez, patronala UGT eta Comisiones Obrerasen jarrera. Ze beti eskatzen digutena da, eseri behar garela mahai baten bueltan. Hori egin dugu krisi honekin, astero egin ditugu bilerak patronalarekin eta gobernuarekin krisiaren eragina aztertzeko lan harremanen ikuspuntutik, eta oso bitxia da, beraiekin bilduta egon garenean, beraiekin mahai baten bueltan gaudenean, egin dutena da, justo mahai horretan hitz egiten dena, elkarrizketa sozialera eramatea, beste akordio bat gauzatzeko gure asistentziari gabe. Eta honek frogatzen duena da, patronalak justu aitortu duena. Eta da, elkarrizketa sozialean lortzen diren akordioak enpresen aldekoak direla eta puntalatzen dela erregimenak sortu zuen elkarrizketa sozial hori, eta ikusten duguna da gure asistentzia beraientzat deserosua dela. Azkenean, laben presentzia akordio horiek duintzen dituelako eta lortzen dituelako langileen aldeko neurri horiek. Orduan, ikusten dugu ematen dela talka hori, eta gu borrokaren bidez, mobilizazioaren bidez eta proposamenen bidez egin behar duguna da hori desgastatzea eta lortzea langileen aldeko neurriak azken finean. Eta ez aitzatela kanpoan utzi nolabait? Hori da, bilatzen dutena hori da, eta gu beti izan dugu, proposamenak ere egin behar ditugula bestearen kontraesanak agerian usteko, eta benetan patronala prest baldin badago, beraien jarrera benetan baldin bada, enpleguaren aldekoa frogatu behar dute. Eta hori akordioen bitartez frogatzen dira eta proposamenak trukatzen egiten da. Aldiz, aipatu dudan akordio horretan, sinatu duten akordio horretan, ikusten duguna, da, nahiko bitxeanik esaten dute akordio mamu bat dela. Zergatik, sinatu dutelako akordio bat, etorkizunari begira beste akordio bat sinatzeko.
Eta hori nik inoiz ez dut ikusi. Eta gainera gobernua atera zen esanez, bueno, neurri hori adostu daiteken, balizko neurri hori ere aztertu behar dela. Zein den beraien neurri horren eragin ekonomikoa. Oso faltsua da eztabaida. Eta azken, bakarrik sinatuta dagoena eta diruarekin da enpresak eskatu duena. Hau da, diru laguntza kontrataziorako. Horrek erakusten digu zer dagoen horren atzean, ez? Eta, adi egon behar gara eta akordio horiek ere salatu behar ditugu. Ze bestela ikusiko duguna etorkizunean da beste behin ere CNUGT eta Komisiones Obrerasen aldetik langileon aurkako iruzur bat, beste iruzur bat. Eta nik uste dut ja nahikoa dela horretarako eta bestelako akordioak eta proposamena garatu behar direla Nafarroan. Bueno, orduan, ea hurrengo astean, ez? Nola doan bilera hori eta zer atera daitekeen hortik? Bai, emango dugu bileraren berri eta ikusiko ditugu zeintzuk diren baldintzak. Nik esandakoa eszeptikoa naiz, ikusten ditu halako oso blokeatuak eta Nafarroako gobernua inkluso Nafarroa suspertu plan horretan ikusten duguna da betikoa proposatzen dela, baina askotan esaten duguna. Krisi honek bi fase ezberdin utziko dizkigu mailaren gainean. Bat da, murrizketen aurkako lehio hori, eta ja hasi da, ikusi ditugu lehenengo murrizketak, Iruñeko udaletxearen eskutik, eta horri begira egon behar gara, baina nik uste dut hori dela ere sistema bultzatzen duena, horretan murgiltzea, eta nik uste dut momentu honetan badagoela beste fase bat, eta da, aukeraz beterikoa, eta da, aprobetxatu behar dugula lehenengo momentu hau egungo sistema zalantzan jartzeko eta beste sistema batera pasatzeko. Sistemak aldiz jarri nahi duen joku zelaia da erresistentziarako, da zuek erantzun murrizketei eta horrela berdin-berdin mantenduko dugu dena, eta nik uste dut ere horretan ondo mugitu behar garela, eta badela momentu honetan gure alternatibekin jendearekin konektatzeko eta jendea aktibatzeko. Hori da pizka bat ere ikusten duguna momentu honetan eta horretan eragiten saiatuko gara. Orduan, momentu hau ez, dela erabaki behar denean ze bidetatik etorkizunera begira? Hori da, ze bestela ezarriko diren oinarriak betikoak izango dira eta badakigu orube horrekin ezinezkoa dela ezer berria eraikitzea. Horregatik esaten duguna, momentua da hori mugitzeko, eta ostiralen egin genuen karta sozialak antolatutako mobilizazioarekin, eta horrela egingo dugu, aberaztintzen dugun kalea eta lantokiak, benetan beste eredu batera pasatzeko. Ez dakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken? Idei horrekin, aukera baten aurrean gaudela, badakigu garaizaiak izango direla, baina esan duena aukeraz beterikoa, eta nik uste dut ere ilusio eta ambizio horrekin ikusi behar dugu egungo egoera, eta hortan saiatu eragiten, eta horretarako aktibazioa, mobilizazioa ezinbestekoa da, eta pixka bat hori luzatzea dei hori langile guztiei. Mobilizatu behar garela, aktibatu, badugula aukera aldaketa soziala lortzeko, eta hori egin behar dugula. Mila esker, gurera etortzagatik, eta pendiente egongo gara, kaleratzen duzuen informazioaz. Hori da, eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Bea, zer moduz? Kaixo, ondo, zelan. Zu naizeneko kidea zara, ezta? Eta
duela gutxi EHUtik ikerketa baten emaitzak kaleratu zituzten. Zer aldi guzu kontatu ikerketa honi buruz? Ikerketa honek agerian jarri duena izan da familiek bagenekiena. Hau da, transitua egitea onuragarria dela adin txiki transexualentzat. Euren benetako sentitzen duten sexuaren arabera bizitzeak onurak ekartzen dizkiela, ez? Hori bizi izan dugu guk etxeetan, ikusi dugu zen nolako aldea emoten den okasiotik, ez zentsu txarrean, baina ez dakizunean zer gertatzen den eta nahi gabe ukatzen duzunean, eta gero benetan entzun kasu egin eta euren benetako sexuaren arabera bizitzen hasten direnean, zelan loratzen diren, zelan aurretik agertutako TDA eta arazo guzti desagertzen diren, eta orain metodo zientifiko batekin, zenbait parametro kontuan izan da eta abar, agerian jarri da hori bagenekiena, ez? Aztertu egin dituzte hainbat gazte eta haur, euren irakasle eta euren gurasoak, guztira 355 pertsonek hartu dute parte ikerketan. Eta, beste gauza batzuen artean, nik uste dut azpimarragarriena hori izango litzateke. Zelan transitu egitea ona dela beti eurentzat eta baita inguruarentzat, ez? Gatazkak eta desagertzen direlako eta giroa lasaitzen delako familian ere. Orduan, nolabait ikerketa hau izan da elkarlanean Naizen eta EHUren artetik? Ez, ikerketa Euskal Herriko Unibertsitatetik egin da eta parte hartu dugu Naizeneko zenbait familiek, baina baita estatu mailako beste elkarte batzuetatik ere egon dira. Transhuellas, Tete Córdoba, Fundación Daniela eta beste elkarte batzuetatik ere antza, esan bezala metodo zientifikoa erabili dutenez, antza ez zuten nahi muestra hori egotea oso antzekoa izatea nolabait, ez? Azken finean elkarte berekoak bazara bagian diskurtso berdina daukazu eta halako gauzak ekiditeko hartu dituzte elkarte ezberdinak eta gainera geografikoki ere leku ezberdinetakoak. Eta pizka bat horrela saihiesten dituzte horrelako interferentzia. Eta orain atera diren emaitzak, ez? Hori trantsizioa onuragarria dela bai psikologikoki eta bai sozialki, azken finean da zuek lehenagotik ere esaten zenutena, baina suposatzen dut, ez, emaitza hauek nolabait indarra emango dizuetela? Azken finean orain, hasi dela korronte bat, gure aurka, lehen ultraeskuinean bageneukan, okazio hori eta eraso hori egin dituen, eta orain eskerretik ere abiatu da TERF izenekoen zenbaiten erasoak eta beti izaten dute ezin dela halakorik egin aurrekin eta nolabait familien errua dela, ez dakize, horiek oinarririk gabeko iritziak baino ez dira eta azken finean balio duena da alde batetik bizipen errealan noski, baina beste alde batetik ikerketa zientifikoak hor daudela eta ja munduko osasun erakundeak esan zuen elkarte, orain ikerketa honek agerian jarri duena, bagenekien, beste hainbat ikerketa egon direlako mundu mailan, baina beste batekin indartu egiten da, pisu gehiago emoten zaio bagenekien horri, ez? Eta nola egin dute ongizate hori neurtzeko? Hala ze parametro edo erabili dira? Nik ez dakit guri familia bezala guri pasa zizkiduten hainbat galdera eta elkarrizketak egin ziren ez dakitze, baina gero ze bide edo zelan aztertu dituzten, zelan egin duten eurek nik ez dakit, baina azaldu zigutenean pixka gainetik nahiko komplikatua da, ez? Ez dakit kualitatiboak, ez dakit zer, kuantitatiboak, analizi pilo bat egin behar dituz, eta hori ja unibertsitate mailan egiten denez, nik ez dakit. Eta emaitzetatik, zer izango da gehien azpimarratuko zenutena? Emaitzetan badago beste gauza bat deigarria ere, eta guk ere familietan ikusten genuena, eta da, amen aldetik, aiten aldetik, baino babes handiagoa emoten dela. Amak egoten direla hor lehenagotik,
soilik, eta gainera modu aktiboago batean, ez? Aitei kostatzen zaiela gehiago onartzea. Gero behin onartuta, topera daudela bai, baina askoz gehiago kostatzen zaie, ez? Orduan, behin ere, hor gaude emakumeak borrokan, ez? Ez Argentinako amak bezala eta, hainbat herrietako amen mugimendua bezala, hemen ere, beste aktivismo batean amak gaude lehenengo lerroan, aztertu gabe eta atzean utzi barik hainbat aita borrokalari, baina, bai, hor ere ikerketan ikusi da, guk askotan ikusten genuen hitzaldiak eta emoten ditugunean ere, gehienak emakumeak etortzen dira, orduan, baina hala da, bai, eta ikerketan ikusi da ere. Orduan horrek ere demostratzen du ez, zer landu behar den gehiago edo, adibidez, nola landu ez gehiago agian aiten implikazioa. Parkatez dizut ormantzun? Bai, lasai. Orduan, emaitza horiek ere nolabait ez, erakusten dutela zer landu behar den gehiago edo non egin behar den lan bat. Bai, alde batetik erabili behar ditugu, indar gehiago emateko gure diskurtsoari eta esateko hainbat familietan dagoen beldur hori, ezin diot kasu egintze, unea da eta ez du jakingo txikiegia da, hau kuriosoa da, asko erabiltzen dugu hori txikiegia da jakiteko eta beste guztiak zer, bere gelako beste guztiak bizi dira sentitzen duten sexuaren arabera, ez bakarrik dira txikiegiak gure begiradarekin kointziditzen ez duenean. Halako beldurrak, familiaten trantsito bat egiten denerako pasadira, hainbat hilabete, askotan hainbat urte, zer ikusten duzula, badagoela hor ezin egona, eta hau ez da egiten nola egun batetik bestera aurrak esan dit neskado mutila dela eta listo, ez? Hau prozesu gogor bat dago atzetik, ez? Orduan askotan esaten dute, beldur hori dutela eta aurrera pausu hori moten badu gero zer gertatuko da, gertatuko dena, hau da, ez? Ikerketak agerian jartzen duena, asko sobeto egongo dela aurra eta zuek ere, ez? Aurra edo gaztea. Eta, horretaz aparte, indarremoteaz aparte gure diskurtsoari, ikusten dugu zelan landu behar den gehiago esparru askotan, ez? Azken finean, familia batek ez duenean urrats hori emoten ez dutelako bere seme alaba maite baizik eta beldurrak dituztelako eta ez jakintasuna dutelako. Oraindik ere gizartean ez jakintasun handia dago gai honen inguruan eta gezur asko zabaldu direla eta jendeak sinesten ditu egia izango balira bezala, ez? Orduan, honelako ikerketek laguntzen dute pixkat hori baztertzen eta gero markatzen dituzte oraindik non egin behar den lan. Oraindik bullyinga dago, aitek indarra hartu behar dute aurrera egiteko eta hortik atera ditugu ondorioak aurrera egiteko. Eta trantsitoa egin ondoren, zein dira gehien nabaritzen diren onurak? Bai, trantsito hau egin ondoren, zein dira gehien nabaritzen diren onurak, nerabe edo haur hauengan? Begira, kasu bakoitzaren arabera, badaude kasu batzuetan, zeinetan esaten zu, nik nuen aurra gaizki sumatzen, ez nuen ezin egonarik igertzen. Eta ala ere, pausu hori trantsito hori egiten denean, igertzen da asko zalaiago dagoela, segurtasun gehiago daukala. Beste batzuetan berriz, askoz gehiago gertzen da, askotan sozializatzeko arazoak dituztelako, oso lotzatiak dira, ez? Amazuloak eta holan, eta batean segurtasun hori hartzen dute, loratzen dira. Beste batzuetan esan bezala hiperaktibitatea edo arreta defizita diagnostikatuta daukate, eta batean hobetzen dituzte eskolako emaitzak, asko hobeto daude lagunen artean, beste batzuetan okerrago daudenean, adibidez neraren kasuan batzuetan depresioarekin, antsietatearekin daude, motelago doak, azken finean urte gehiago emon dituzte, gauza batzuk kronifikatu dira nolabait, baina hobera egiten dute baita ere, ez? Batzuetan ikaragarria da, 15 egunetan beste pertsona bat emoten du, ez? Esaten dizute familia lehen, mutiko lotxatia zen, orain neska, ausarta eta alakoa da, ez? Batzuetan itxela da aldaketa, beste batzuetan motelago doa, oraindik segurtasun falta da daukatelako, edo motxila bat daramatelako hainbat urte
ezin egon horrekin, baina beti hobera egiten dute. Azken finean, zu ezaren modu batean bizitzea oso gogorra da. Nonbaitetik atera behar da. Trantzituak adin txikietan egiten direnean, oraindik sama ez da hain handia, batzuetan ezin egona ere ez da hain handia, baina gero eta denbora gehiago emon gezur horretan, gero eta gehiago egartzen da. Eta baina batzuetan aurrek ere ez dakite zer gertatzen zaien. Gaizki sentitzen dira eta ez dakite zergaitik, ez? Eta, euren identitatea ez daudelako eraikitzen oinarri sendo batean, ez daudelako eraikitzen euren autopertzepzioaren gainean baizik eta besteen begiradarekin bakarrik, ez? Eta ez gauza biak. Orduan, hor ezin egona hartu behar da bai ala bai. Eta orduan, ikerketa hauen garrantzia ere nolabait izan daiteke etorkizunean prozesu hau bizi behar dutenei egoera leuntzen diela edo erresagoa bilakatzen diela? Batez ere, segurtasuna ematen diela familiei pauso hori ematerakoan. Lehen esan dizuan bezala, beldurra handia dago. Eta kasu egiten badiogu eta gero ez bada, eta ez dakizer, guk esperientziagatik beti izaten diegu. Ikusiko duzue, zelako aldaketa eta horrek, emango dizue, hori izango da zuen iparorratza, ez? Aurraren zorioentasuna. Eta orduan, usartzen direnean eta pauso hori emoten dutenean, ikuste dute aurra ondo dagoela, edo gaztea ondo dagoela, eta hori da gure iparorratza. Aurra ondo badago, ondo egiten ari gara. Eta orduan, ausartu zaitez, kasu egin, itzegi oso maskulinoan, femeninoan, berak eskatzen duen moduan, egin proba eta ikusiko duzu zelan horrek bere zorientasunak markatuko dizuen ondo ari zaretela, eta batez ere beldur horiek entziko balio zaigu. Esan bezala, gezurra asko daude hortik, ez dakitzen bati pasatzen zaiela, hau bestea ez zailia, familietan, askotan, orain ja akademian, badaukago ikerketa honi esker eta da, munduko osasun erakundearen ikerketei buruz, ikerketei esker eta badaukagu jakintza bat akademian, baina orain arte jakintza hori familietan zegoen, gu baino ez genekien gezurrak zirela hortik bizi genuelako, eta orain behintzat badaukagu dakiguna oinarritzeko zera bat, ez? Da orduan zuek orain familia esperientziaz gain ikerketa hauek ere, ez? Jasotzen dituzue, eta orduan norbaitek laguntza edo interesa izango balu, zuen gana jotzearekin aski litzateke. Guk beti danik egin dugu lan hori, sortu ginenetik Krisalis Euskal Herria bezala, eta estatu mailako Krisalisetik gentozen. Eta Krisalis ere holan sortu zen, familien arteko babesarea moduan, jotzen zenuelako psikologoen gana, eta psikologia karreran ez dute ikasten. Joaten zinen pediatraren gana, eta medikuntzan bakarrik ikasten dute psikiatrian buruko gaitz bezala, eta munduko osasun erakundeak esan du ez dela buruko gaitza. Orduan, jotzen zenuen eskolara, eta ez zekiten, ez dut ikasten hau ere irakasle eskolan. Orduan, nork zekien, aurretik bizi izandakoak. Orduan, hasieratik horrela egin genuen, bakoitzari gertatutakoa azalduz, besteei bidea erraztuz, eta bestalde batetik babes emozional emoteko, dakigulako askotan hau oso gogorra dela. Orduan, horrela sortu ginean, eta jarraitzen dugu lan hori egiten, eta jarraituko dugu, noski. Azken ginean, gure aldarrikapena beti izan da, erakundeek lan hori egitea, baina badago zati bat aktivismoak baino ezin duena egin, ez? Hori, babes emozional hori edo zu bezala dauen batek entzuteak, horrek ez daka ordezkorik inolako erakundetan. Eta etorkizunera begira uste duzu bidea gehiago argitu izango dela? Begira, gu oso pozik geunden emondako aurrerapauso guztiekin, pasagarelako 5 urtetan 8 familia izatetik, 160 inguru izatera, gauza asko lortu direlako, baina oraintxe bertan emoten ari den eraso handia hau, zenbait feminismoetatik eta horrek asko kezkatzen gaitu, gezurrak zabaltzen dituzte eta min handia emoten dute.
Orduan, jendearen gana iristen dira gauza hauek, eta azken finean pertsona askoren eskubideak daude jokoan, giza eskubideak. Orduan, pentsatu nahi du, jarraituko dugula bide egokitik eta hau izango dela autobusa atera zigutenean bezala, balio izango duela gure mezua zabaltzeko eta ez kontrara, baina une gogorrak dira. Eta zergatik uste duzu egoera hau sortzen ari dela, gezurrak zabaltzen ari direla eta agian gehiago ikusten duzuela arriskua orain? Begira, gertatu izan da beti, adibidez, beste egoera batzuetan, sexu bereko pertsona biren arteko eskontzak aldarrikatu zirenean, alakoetan, beti kolektibo batek eskubideak eskatzen dituenean, beste kolektiboren bat beldurtzen da, pentsatuz, bere eskubideak arriskuan egongo direla, Eta nik uste dut, badaudela zenbait feminismo, beldur direla, euren eskubideak kolokan jarriko balira bezala, gero hor ere botere kontuak daude, instituzioetan dauden zenbait feminismo hor eroso daude eta askotan mezu hauek datoz ez beti, baina ia emakume nagusien gandik ez ezagutza handia da. Ez ezagutza handia, beldurra, azken finean fobia guztien atzetik hori dago, ez jakintasuna. Orduan gu beti izaten dugu gure aurrak, gure gazteak ezagutuko balituzke, emakume transexualak benetan aurrez aurre ezagutuzkero horrelako gauzak ezin dira ezin dira esan, baina nik uste dut beldurrak direla, jakintasunetik datozenak, euren eskubideak kolokan ongo balira bezala, eta hau ez da egia, norbaiten eskubideak babestea ez du esan nahi besteenak baztertuko direnik, ez? Ez da egiten entzako lekua dago. Eta gezurra hauetaz hitz egiten, zein da agian gehien kezkatzen zaituena edo adibide bat jartzen ezakit gezurra hauetako bat desmontatu? Begira, orain askotan esaten dute adibidez, familia garela bultzatzen ditugunak aurrak, adibidez, semea badaukat eta oso femeninoa bada, bultzatzen dudala emakume dela esatera, inondik horrela, gauza da genero portaera ez normatiboa, eta badaude mutiko femeninoak eta neskato maskulinoak, eta ez dago inolako arazorik, eta beste batzuk badaude homosexuala direnak, gazte homosexualak ere badaude, eta beste batzuk transexualak dira, ez dakaz erikusi, guk ez ditugu egoera horiek nahazten. Familia batek urratz hori emoten duenerako pasa ditu, pasa beharrekoak, hau ez da inoren guztoko zehozer, orduan urratz hori emoterako prozesu gogor bat egon da horratzean, Eta gainera, badaude zenbait, gure aurren artean, zenbait aurre eta gazte, transexualak izateaz gain, genero portaera ez normatiboa dituztena, eta homosexuala direnak bai, orduan izatea, bultzatzen ditugula, baditugu, bulgadun mutikoak, la rosa kolorea gogoko dutena eta panpinekin jolastea. Dira, mutiko transexualak eta gainera genero portaera ez normatiboa. Hor, familia horrek ez du egin neska batek esaten zioelako futbolean aritu nahi zuela, inondik inora. Euren semeak esaten zilako ni mutila naiz, okertu zareten ni mutila naiz. Panpineak gogoko dituen mutila bat naiz. Eta alderantziz bai. Orduan, nik uste horrelako gauzak esaten dituztenean familiak bultzatzen ditugula bakarrik genero kontuak direnean, alde batetik, ez dakite, zelan frivolizatzen ari diren familia askoren mina, eta askotan egon diren dramak, eta beste alde batetik zituzte gure aurrak ezagutzen. Ez dakaz ikusi gauza bat bestearekin, eta gaina batzuetan transversalak dira, ez? Nahaztea gauza bat bestearekin, mingarria da. Bai, orduan hitz egin aurretik ez dela ezagutzea. Nire semeak esaten zuen, entzun zuenean lehendabizi 10 urte ditu, eta entzun zuenean lehendabiziko aldiz transfobia hitza esan zuen transfobia. Transei beldurra, baina ze egingo diogu
ez gaituzte ezagutzen, hori da, jendeak ez duenean zeu zer ezagutzen, beldurra dio. Ez dakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken, ala mezuren bat bidali edo besterik gabe ezagutzen ez duenak errealitatea hau ez zuen gana jo dezakela. Beste izaten dugu hor gaudela prest, gure realitatea ari buruz hitz egiteko, hitzaldiak emoteko, formazioak eta bestela naizen.eus web orrian informazio pilo bat daukagu, baina batez ere gogoratzeko errepikatzen ditugu, esaten ditugun gauzaetan, errepikatzen ditugu batzuetan guri mine emon dizkiduten joerak, edo jarrera horiek. Orduan, pizkat aztertzeko horratzean, teoria eta diskurtsoien atzean pertsonen bizitzak daudela eta garrantzitsua dela hori kontuan izatea. Mila esker Bea gurekin hitz egiteagatik eta kontatzeagatik zein den zuen errealitatea eta ikerketa hauen emaitzak ere. Eskerrik asko zuei. Ongi izan, eta hurrengora arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Mikel Belasko Ainen erakusketaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Mikel Belasko Ainen poema erakusketa Ziudadela kolorategietan ikusgai ekainaren 21 arte. Kolore eta olerkiz beteriko 5 pieza dira eta horietako bakoitzak muturrera eramandako emozio bat irudikatzen du. Katarsia, zirrara, nahasmena, nahia, irrika eta loreak besterik ez mundu garaikidearen adierazpen gisa aurkezten dira. Izan ere mundu hori prozesu katarkiko eta zalantzazkoan dago murgildurik gaur egun, artistaren aburuz. Piezak atari zabalean egonen dira ikusgai Ziudadela kolorategietako zenbait tokitan. Piezak sortzeko Mikel Belasko Ain Zamorako Ideastex ingenieria enpresarekin batera aritu da altzairu eta beirazko bastidore fotovoltaiko bat diseinatzen. Horrek eutsiko baitie margolanei kanpoaldean. Pieza piktoriko guztiak olio pinturan egina dira eta Mikel Belasko Ainek idatzitako poema banak laguntzen die. Zeremonia eta persona sailei jarraikiz. Proiektu honekin ematen dio buru arte berriko trilogia delakoari, azken 7 urteak ura lantzen eman ondoren.